Ongi etorriak ikasbidea ikastolara. Bideo honetan, gure ikastolaren proiektua azalduko dizuegu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Gure ikastetxean hezkuntza integrala eskaintzen dugu. Hau da, haur hezkuntzatik hasita, lehen hezkuntza, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoa ere eskaintzen ditugu. Haur hezkuntza 2 urteko gelak Azazeta Mendatearen kalea 6. zenbakian daude. Duranako ikastolagunean, haur hezkuntzako 3, 4 eta 5 urteko gelak biltzen dituen eraikina dago. Baita lehen hezkuntzako eraikina, derrigorrezko bigarren hezkuntzakoa eta batxilergoko eraikina ere. Honakoa da haur hezkuntzatik lehen hezkuntzara ikasleek egiten duten bidea. Haur hezkuntza 2 zikloz osatua dago. Lehenengo zikloan 2 urteko gela eskaintzen dugu. Haur hezkuntzako bigarren zikloak aldiz, 3, 4 eta 5 urteko gelak bere gain hartzen ditu. Lehen hezkuntza, lehenengo mailatik hasi eta 6. mailara arteko etapa da. Maila hauek 3 ziklotan banatzen ditugu. Lehenengo zikloan, lehenengo eta bigarren mailak dauzkagu. Bigarren zikloan, 3. eta 4. mailak. Eta 3. zikloan, 5. eta 6. mailak ditugu. Haur hezkuntzako 2 urteko haurren ordutegia honakoa da. Sarrera malgua da. Goizeko 9:00 9:30 sar daitezke. Irtera orduak 12:30 edo ordu biak laurden gutxiagotan dira eguardietan. Azken hau, jantokian geratzen direnentzat izaten da. Arratsaldeko sarrera, 3 laurden gutxiagotan da eta irteera 4:00 4:30 egin daiteke. Autobusak 8:30 aurrera hasten dira haurrak biltzen. Arratsaldeko bueltarako 4:30 ateratzen dira. Asteazkenetan 12:30 da irteera, eta jantokian geratzen direnentzat ordu biak laurden gutxiagotan izaten da irteera. Duranako ikastolagunean dauden haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleen ordutegia 9:00 12:30 eta ordu biak laurden gutxietatik 4:30 da. Asteazkenetan izan ezik. Egun honetan 9:00 ordu batetara izaten da. Jantokian geratzen diren ikasleentzat ordutegia egun honetan 9:00 ordu batetara izaten da. Jantokian geratzen diren ikasleek egun honetan ere 3:00 hartzen dute etxera bueltatzeko autobusa. Eguerdietan, gainontzeko egunetan ez dugu autobus zerbitzurik eskaintzen. Haurra ardatz dugun bideo horretan kokatzen ditugu bai ordutegia, baita ikastolan ezartzen ditugun momentu ezberdinak ere. Hauek, haurraren prozesu ebolutiboa errespetatzea eta dituzten beharrak asetzea dute helburu. Haur hezkuntza 2 urteko geletako haurrek goizetan malgua izaten dute sarrera. Zirkulazio autonomoa eskaintzen diegu. Haurrek gune anitzak izango dituzte eskuragarri eta beraiek izango dute aukera gune hauetara hurbildu eta zeinetan jolastu nahi duten erabakitzeko. Ikastolara sartu eta haur bakoitza bere erreferentziazko gelara doa. Bere talde eta erreferentziazko tutorearekin biltzera. Ondoren, zirkulazio autonomoan aritzen dira. Gela eta gune ezberdinek eskaintzen dituzten proposamenetaz gozatzeko aukera askea izango dutelarik. Beti ere, heldu baten begirada dagoela ziurtatuz. Patioa ere, ikaskuntza prozesu barneko beste elementu bat bezala ulertzen dugu. Honen bestez, ez dago patiorako une konkreturik. Eguraldia ez bada eragozpen, haurrek nahi dutenean erabili ahal izango dute espazio hau, barruko bestelako espazioak bezalaxe. Aukera askez eta beti heldu baten zaintzapean. Jolasa ikasteko baliabide nagusia da guretzat.
Haurraren ongizate emozionala jartzen dugu erdigunean. Behatu, manipulatu, egin, ikertu, esperimentatu, aurkitu, lortu, elkarrekin eraiki, simbolizatu, hizkuntzaz gozatu, bizi, sentitu, amestu, gozatu. Haurraren ikaskuntza prozesu aktibo eta kontziente bati begira lan egiten dugu. Prozesuari garrantzia ematen diogu. Gaitasunetan oinarritutako ikaskuntza bat bultzatzen dugu. Haurrek zer ikasi baino, nola eta zertarako ikasten dutenaren kontzientzia hartzea da helburutariko bat. Honetarako, haur hezkuntzan abiatutako bideak lehen hezkuntzako hastapenetan jarraipena du. Ikerketa, behaketa, ikaskuntza bibentziala eta eraikitzailea bultzatzen ditugu. Honetarako, zirkulazio autonomoari ikas momentu batzuk eskaintzen dizkiogu. Hauetan, girotutako geletan dituzten proposamen ezberdinetan libreki aritu daitezke. Proposamen hauek ikaskuntza gaitasunei begirakoak dira eta helburu pedagogiko zein didaktikoak dituzte bere gain. Matematika eta irakurri idazketa tailerren bidez lantzen ditugu. Haurrek proposamen manipulatibo ludikoen bitartez lantzen dituzten hauei begirako gaitasunak. Ingurunearen ezagutzari dagokionez, baliabide ezberdinak erabiltzen ditugu. Gure ikastetxeak inguratzen duen naturguneaz aprobetxatuz, txangoak egiten ditugu, baita baratza landu ere. Honez gain, gure girotutako geletan dauden proposamenek, ikerkuntza, behaketa eta esperimentazioa ahalbideratzen dute. Izaera honek, beraien ikaskuntza prozesuaren eraikuntzan protagonista izatera bideratzen ditu ikasleak. Motivazioan eta ikaskuntza esanguratsuan onura nabarmenak dakartza. Hasieran aipatu dugun bezala, hezkuntza integrala eskaintzen dugu. Bigarren derrigorrezko hezkuntzan, lehen hezkuntzatik jasotako ikasleen ikaskuntza bideari segida ematen diogu eta batxilergoa egiteko aukera eskaintzen diegu. Garraio zerbitzua doakoa da, Eusko Jaurlaritzak eskaintzen duen zerbitzua da eta Hezkuntza Departamentuak arautua du. Zerbitzua erabili ahal izateko eskolako zonaldekoa izan behar da. Honela ez bada, familiek hartu beharko dute bere gain garraioa. Gaur egun, haur hezkuntza, lehen hezkuntzak etapentzako 14 autobus daude Duranan. Egunean, 2 bidaia daude. Eskolara etortzeko, geltokietatik 8:30 gutxi gora bera hasten da. Irteerako ordua, egunero 4:30 izaten da. Asteazkenetan izan ezik. 3:00 dela. Eguardietan ez dago autobus zerbitzurik. 3 jantoki fisiko dauzkagu. Gazteizko haur hezkuntzako eraikineko jantokia eta 2 jantoki Duranan. Haur hezkuntzako 2 urteko jantokian txanda bakarra dago. Ume guztiek 12:30 bazkaltzen dute, eta gero siesta egiten dute. Duranan 2 txanda daude, lehenengo txandako umeek 12:30 bazkaltzen dute, eta bigarren txandakoek ordu batak eta 35. Haur hezkuntzako 3 urtekoek lehenengo txandan bazkaltzen dute, eta aukera daukate geletan siesta egiteko. Eskolaz kanpoko ekintzak guraso elkarteak bideratzen ditu. Web orrian argitaratuta dagoen eskaintza osoa. Ekintzak gehienak eguardian izaten dira, jantoki orduan, gutxi batzuk arratsaldean izaten dira ere. Haur hezkuntzako 2 urteko geletan eta Duranan kustodia zerbitzua eskariaren arabera antolatzen da. Gurasoek eraman behar dituzte umeak eskolara. Familien artean begiralea ordaintzen da. Edozein zalantza edo galdera izan ezkero, bisita ezazue webgunea edota gurekin harremanetan jar zaitezte. Hauxe da
ikasbidea ikastola. Ilusioz eta ametsez beteriko bidea. Elkarrekin bidaiatuko dugu? Mila esker zuen arretagatik. Laizter arte.